Hitzak, esan bezala, bide luzea du, 1000. Alera iritsi da, eta horrek bide luze baten bermatzaile egiten du. Nire ustez, bi ekarpen nagusi egin ditu, orain arte hitzak eta bi ekarpen horiek egiten jarraitzea dituta dago. Batetik, komunitatea bizi berritzeko tresna bada. Hau da, euskararen komunitateari ematen dio trinkotasun bat, harreman sare bat eraikitzen laguntzen du, eta laguntzen du erreferentzia bat izaten. Eta gainera horri, euskara bihurtzen du noranahiko hizkuntza, hau da, gai guztiak jorraitzen direlako. Eta gero bertako euskara, eta euskara batua biak uztartzen daki. Eta alde hortatik ekarpen handi bat. Eta bigarren ekarpen nagusia nire ustez, da, Oarsoaldea batzen duela. Hau da, kohesio lan bat egiten du, ze gure bailarako errealitate sozial desberdinak, arlo askotakoak, presente egiten ditu, ikusgarritasun bat ematen die, eta hori, astez-asteko ibilbide hortan agertu egiten du. Esan behar dut, Oarsoaldeko hitzaren sorreran bertan presente hon nintzela. Ni Laboaizetara Euskara Elkarteko kide aktibo gisa bertan nengoen. Eta orduan nola sortu zen, guk sorreran lagundu genuen, eta hori da hasieratik bertatik bizi izatea. Batetik gogoratu behar da, gogorazi behar da, hitza, Oarsoaldeko hitza, aurretik argitaratzen ziren 3 aldizkariren alaba dela. Batetik Laboaizeta Elkarteak errenteria horretan Laboaizeta aldizkaria argitaratzen zuen, Lezon Orratz aldizkaria eta Pasaian Branka aldizkaria. Eta 3 ondorengoa izan zen Oarsoaldeko hitza 2003an sortu zanean. Orduan sorreran bertan nian nintzen beste jende askorekin batera nola edizio berria, argitalpen berria jaiotzen zen. Gaur egun hasieratik, baina gaur egun ere noski hala behar du arpeduna naiz. Denon altxor badela. Altxor sozial badela, Zergatik, esan ditudan arrazoiengatik ekarpen oso garrantzitsuak ematen dituelako, eta nire ustez, hitza gabe gauza asko ez ziren ulertuko, edo hutsune handi bat sortuko litzateke. Ikusita, ibilbide luze honetan ze ekarpen egin dituen, Orduan, altxor bat bezala kontsideratuko nuke.